Kaixo, ni Aitor naiz, eta gaur Bizantziar Inperio azalduko dizuet. Berez, jatorriz ekialdeko erromatar inperio bezala izendatzen zen zonalde hau, ondoren historialariek Bizantziar Inperio edo Bizantziar zibilizazio bezala deitu dute. Baina, egia esan, hasiera batean, ekialdeko erromatar inperioa zen. Hemen aurkibidea ikusi dezakezue, eta bideo honetan mapen bidez Bizantziaren garapena ikus daiteke. Ondorengo diapositiban GIF bat dago eta hor ikusiko dugu. Kontua hasieran hor ikusten duzuen bezala, ekialdeko erromatar inperioa egon zela, ondoren Justinianok eta Teodorak hedatu zuten eta gero gainbehera izan zuen. Egia da gero apurtxo bat errekuperatu zela, baina ondoren berriro hasi zen, orain ikusten dugu apur bat errekuperatzen, ondoren berriro hasi zen lurraldea galtzen, eta gero eta txikiagoa bihurtu zen, bukaeran Konstantinopla bakarrik geratu zen arte. Eta otomandarrek, 1993 urtean, Konstantinopla hau konkistatu zuten. Hau askoz hobeto ikusten da denbora lerroan, eta hor ikusten duzu Justinianoren urrezko mendearen ondoren Bizantziok atzera egiten duela, gero susperraldi bat dagoela, eta azkenik gainbehera eta desagerpena 1993. Zuen ustez, hau da Erdi Aroaren amaiera. Sorrerari dagokionez, Teodosiok behin betiko erromatar inperioa bitan zatitzen duenean, ekialdeko erromatar inperioa sortzen da. Eta egia esan, bertako biztanleak denbora guztian euren burua erromatartzat zeukaten. Naiz eta ondoren guk Bizantziar inperioa ditu. Kontua da, 976an Mendebaldeko erromatar inperioa erortzen dena Odoakrok azken enperadoreari Romulo Augustulori koroa eta intsignia imperiala kentzerakoan, baina koroa eta intsignia hauek Konstantinoplara bidaltzen ditu, da Odoakrok ulertzen du, momentu horretan dagoen benetako enperadorea, ekialdeko erromatar imperioko burua dela. Eta hau ez da kasualitatea. Hain zuzen ere, ekialdeko erromatar inperioak askoz hobeto iraun zuen, eta bai ekonomikoki, bai antolakuntzaren ikuspuntutik eta armadaren ikuspuntutik asko sendoagoa zen. Horregatik Mendebaldea erori arren, ez zen ekialdea erori. Orduan, momentu jakin batean, ekialdeko erromatar imperioak iraun egiten du, eta Mendebaldekoak mapan ikusten dugun bezala, ez. Eta Mendebalde honetan, erreinu germaniarrak egongo ziren. Egia esan, erreinu hauek nahiko ahurak ziren, eta hori aprobetxatu zuen. Justinianok, behar ikusten duzuen mapan, egin zituen konkistak lortzeko, hau da, Ipar Afrika, Italia eta Hego Hispania konkistatzen dituzte Bizantziarrek. Azkenan euren ametsa izan zen berriro erromatar inperioa batzea. Hain zuzen ere, aldaketa bat dago ekialdeko erromatar inperiotik Bizantziar inperioa, naiz eta berez, hori historiagileek erabilitako termino bat esan. Egia esan, lehen momentuan argi eta garbi erromatarrak dira, latinez hitz egiten dute, erromatar tradizioa bi jarraitzen diote, baina egia da, denborarekin, hau da, mendeak aurrera doazen ala, erromatar jatorri hori ahazten doaz apurka-apurka, eta kultura modu, arte modu eta bizi modu berri bat sortzen hasten dira. Horregatik azpian jarri dizuet Greziar alfabetoa. Izan ere denborarekin Grezia eta Grekoek lortuko dute nagusitasuna Bizantziar inperioan, eta apurka-apurka euren hizkuntza, euren kultura, euren mundua ikusteko era garatuko dute. Orduan, bukaeran, Bizantziar inperioak ez dauka zerikusirik erromatarrekin. Hasieran gauza bera dira, baina gero garapen badago, eta Bizantzio kultura eta zibilizazio propioa galtzen. Geografiari dagokionez oso toki estrategikoa da, horbean ikusten duzuen mapan, argi eta garbi ikusten da Bosforo itsasartearen albo batean dagoela Bizantzio. Bizantzio hiria, gero Konstantinopla bezala, Konstantinok
berriro fundatu zuena. Eta leku estrategikoa da, azkenan, batez ere Asia eta Europa, baina neurri batean Afrika ere lotzen dituen puntua dela. Eta orduan, merkataritzarako toki ezin aproposagoa da, Mediterraneo itsaso eta itsaso beltzaren artean eta kontinente guztien artean dagoelako. Orduan, bai batzuei gauzak produktuak erosi eta saltzeko, zein alderantziz, oso toki aproposa zen eta horretik Konstantinopla horren aberatze izan zen. Garapen historikoari dagokionez, esan dizuet, nahiko hasieran Justiniano eta Teodorarekin bai ekonomikoki, kulturalki zein militarki lorpen handiak lortzen dira, baina ondoren ja gainbehera luzea dago, besteak beste herrialde edo zibilizazio ezberdinek haien lurrak konkistatzen dituztelako. Lombardiarrak, bisigodoak eta batez ere musulmanak indartzen dira eta azkenan Justiniano lortutako lurroiek galtzen doaz. Gainera, krisi ekonomiko eta religioso sakona dituzte eta esan 15. menderako lur gutxi zeukaten eta otomandarrek 1993an Konstantinoplan sartuta konkistatzen dute. Hemen ikusten dugu nola apurka txikitzen doazen lurrak edo lurraldeak, gurutzadeak ere konkistatu zuten Bizantzio tarte gaur batean. Eta bukaeran hor ikusten duzuen bezala Konstantinopla eta apenas ia ezer gehiago ez zitzaion geratzen. Eta 1993an setiatuta ezin izan zuen iraun, Veneziar batek ate bat zabalik utzi eta otomandarrak sartu ondoren Mehmed Bigarrenak konkistatu zuen Konstantinopla eta izenez aldatu. Izan ere, gaur egun Istanbul bezala ezagutzen. Hor ikusten ditugun Justiniano eta Teodora ziren urrezko aldiaren agintari nagusiak, enperadore eta emperatriz hauek oso famatuak izan ziren, oso maiteak momentuak batzuetan ere, eta ekonomikoki merkataritza oso ondo ibili zen beraien garaietan, kulturalki Santa Sofia eta lege sistema sortu zituzten, ikusten dugu Santa Sofia gaur egun meskita bat da, baina bere garaian templu kristala zen, konkista handiak egin zituzten, berizarioetan hartzez generalekin, eta gero ikusten dugu Corpus Juris Civilis Romani, hau da, erromatarren legeak kodize batean batu zituzten liburu batean. Eta oraindik gaur egun, unibertsitatean zuzenbidea ikasten duten ikasek, ikasten dute lege erromatarra. Politikadegi dagokionez, enperadoreak zeukan botere guztia, bai zibila, militarra zein erlijiosoa, eta aipatzeko da batzuetan emakumeak ere egon zirela agintari bezala. Antolaketa sendoa zen eta horrek laguntzen zuen Bizantzio, izan ere, enperadoreo Basileusari patriarka gehitzen zitzaizkion eta sistema administratibo potente bat, funtzionari askorekin, armada sendoarekin eta lege sistema zehatz eta zabal batekin. Hone guztiak, herrialdearen edo zibilizazioaren funtzionamendu asko errazten zuen. Hemen ikusten dugu, nola enperadorea aholkulari zinguratuta zegoen. Gizarteari dagokionez, garai honetan oso tipikoa zen bezala, klase privilegiatu eta ez privilegiatuak banatzen ziren, goian zuen noblezia batez ere enperadorea goian, horren inguruan goia aristokrazia eta patriarkak erlijioaren eta lurjabe handien ordezkapen bezala, eta gero apurra berago, kleroa buroko eta lurjabe handia generalak. Eta gero, jende arrunta eskubide politikoak ez zituzten, klase ertaina ziren, merkatariak, artistak, nekazariak. Eta bukaeran jopu eta esklaboak. Esklabo bat, ez da pertsona bat, jopu bat, bai. Jopuaren ezaugarria da, nahiz eta askatasun batzuk izan, lurrari lotua dagoela. Lurjabe batek jopu bat bere menpea dauka, jopu hori ezin da atera lurroietatik eta beti egon behar da hil arte lanean lurjaberren lurretan. Ekonomiari dagokionez, merkataritza zen gehien aberastasuna ekartzen zuena, baina horretaz gain eskulangintza ere garatu zuten nekazaritza eta abeltzaintza. Konstantinoplari dagokionez, garai horretan, bintzat hasieran munduko hiririk aberatzen hazen ziurenik,
merkatalgune itxera zen, populazio handia zeukan, kulturgune handia zen baita ere, eta orduan, bueno, benetan aipagarria zela, bai hiria eta baita eraikuntzak ere. Hipodromoa zeukan, jauregi sistema bat, portu ikusgarria, eta 3 harresi barneko biztanleak defendatzen. Eta egia esan, ia 1000 urtez iraun zuen, ez? Religioari dagokionez, hainbat kontu aipagarri daude. Egia da kristauak zirela, eta Konstantinopolan patriarka bat zegoen. Nolabait aita santuaren antzeko zerbait, baina Roman beharrean, Konstantinopolan. 2 krisi handi sufritu edo nozitu zituen Bizantziok. Alde batetik krisi ikonoklastak egon ziren, hau da, enperadoreak ikonoak gurtzea debekatu zuen, eta orduan ikonoklastak ikonoen kontra jarri ziren, eta ikonoak apurtu zituzten. Ikonodulak ordea, ikonoen alde zeuden. Zer dira ikonoak? Santu edo erlijioko pertsona garrantzitsuen margolanak. Eta arazoa zen, batzuen ustez, oso arriskutsua dela ikonoak edo ikonoen aurren gurtzea. Izan ere, jainkoa gurtu behar da eta ez objektu material bat. Izan ere, ikonoklasten ustez, posible da ikonoa jainkoarekin nahastea. Eta oso importantea da, musulmanek uste duten bezala, haientzat, ez gurtzea objektu materialik. Eta zuzenan gurtzea jainkoa, ez? Horretaz aparte, ekialdeko zisma eman zen, hau da, banatu zen kristautasuna, bizatira. Romako aita santu eta Konstantinoplako patriarka botere politikoaren gaitik borroka bat zeukaten, hau da, biak nahi zuten izan, Elizaren barruan pertsonai garrantzitsuena, edo kargu garrantzitsuena, eta hori dela medio, arazo teologiko bat egon zen. Teologiarekin hau da, bueno, kristautasunaren oinarri dogmatikoetan arazo bat sortu zen. Izan ere, Erromaren ustez, Espiritu Santua, jainkotik eta Jesusen gaitik dator, bietatik, adi berean. Baina, Konstantinoplako patriarkaren ustez ez, Espiritu Santua bakarrik jainkoaren gandik dator. Eta horrek, kriston zerraldia sortu zuen, eta horren ondorioz, ekialdeko zisma da, kristautasunaren banaketa bi esparrutan. Alde batetik kristau katolikoak mendebaldean, Erromaren alde zeudenak, eta gurutze marroia daukatenak, hor gurutze ohikoa, eta kristau ortodoxoak bestetik Konstantinoplaren alde zeudenak, eta gurutze berezi hori daukatenak. Gainera ondoren, kristautasun prozesuak iparraldera eramatean, Bizantziarrek kristautasuna edatu zuten zona ez dagoetan, adibidez, Errusian edo Bielorrusian, ez? Eta orduan, hor ikusten zuen mapan, zona urdin guzti hori ortodoxoa da, eta mendebaldeko zona guztia, naranjaz dagoena, katolikoa. Orduan hori zen 11. mendean, zabaldu zen zisma. Zisma hori ez dut aipatu, baina 1154 urtean bete zen. Eta hori ikusten ditugu, bi representante nagusia gaur egun, aita santua eta patriarka ortodoxoa. Arteari dagokionez, hasieran erromatara artetik oso hurbilua egon baziren ere, apurka-apurka, Bizantziarrek euren arte propioa garatzen joan ziren, eta oso ezaguna dira mosaiko eta pintura ederrak egiteagatik. Egia esan gai erlijiosoak lantzen zituzten gehien bat, eta oso nabarmena da urrearen erabilera mosaiko horietan ikusten dugun bezala. Pinturari dagokionez, erromatar pinturaren zantzuak ditu haien pinturak, eta egia esan volumenak mantentzen dituzte. Hor ikusten da, oiaren toresturak eta markatzen dituztela, eta hori galdu egin zen adibidez mendebaldean. Eskulturari dagokionez, material anitzetan egiten zituzten eskulturak eta argi geratzen da, nahiko gai erlijiosoak garatzen zituzten. Hala ere, brontzezko estatu hauek ere ikusten ditugu, izan materialak ezberdinak ziren, eta kasu hauetan zaldi hauek hipodromoa zeuden, eta bukaeran San Marcosen Venezian amaitu dute lapurreta baten ondorioz.
Arkitekturaren erakusgarri nagusia Santa Sofia da. Justinianok eraikirazi zuen nahiko denbora laburra, non ikusten dugu 5 urteetan. Eta erromatariak intzak erabili zirenez, garaiko eraikuntza ikusgarriena izan zen. Egia esan San Pedro eraikia arte 16. mendean, ezen kupula handia horik mundu osoan. Horretaz gain, mosaiko eta urrez apaindutako eraikina da, eta gaur egun jada ez da eliza bat, gaur egun mezkita bat da, musulmanek konkistatu zuterako, eta hor ikusten ditugu musulmanen letrak leku ezberdinetan. Hau da planta, lauki zuzena, eta hor ikusten da kupula eta bi kupula erdiak alboetan. Hemen beste perspektiba batetik, baina egia esan kupula benetan handia da. Eta hau da gaur egun daukan itxura. Minaretak ditu alboetan, musulmanek gaitu zituzterako. Bideoaren bidez, gehiago jakin dezakezue Bizantziori buruz, beraz gonbidatzen zaituztet ikustera. Hau da bibliografia eta, hau da amaiera. Aipamen edo kuriositate bezala hemen ikusten dugu Bizantziarrek egin zuten krudelkeria kasu bat, izan ere, Bulgaren kontrako gerran, Bizantziar enperadoreak ehunaka jarri zituen bataia galdu zuten bulgariarrak, eta 99 bi begiak atera ondoren, bati begi bakarra kentzen zioten, Bizantziarrek eta horrela begi bakarra zenak, itxu guztiak eraman zitzakeen herrialdera. Eta, krudelkeria honekin amaitzen dut nire esposizioa, espero dut lagungarria izana, eta ondo izan. Agur!